Gizarte larri aldetarako laguntzen harira, ere proposamen batera mamago dugu. Dakizue moduan udaletze honek eusko jaularitzak ematen dion diru bat kudeatzen du larri laguntzak emateari begira, baina diru hori segituan bukatzen da eta irailean ba, la, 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 la laguntzak jasotzeko lehiatia itzi egiten da. Itzi egiten da Bilbon. Ba, Euskal Herriko beste udaletze batzuetan donosti kasua dibidez, ba, eusko jaularitzak ematen duen diru hori agortzen denean, udalet udaletzeak berak jartzen du bere boltsikotik inor esgeratzeko larrialdietako laguntza horietatik kanpo, ez? Bilboren kasuan, bosteun eta goita bost pertsona geratu ziren kanpo, eta gu planteatzen duguna da udaletzeak norabide horretan e, partida bat esartzea inor kanpo esgeratzeko.